Kaixo, gaur txerrikumeen antzerkia egingo dugu. Kaixo, ni Maialen naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Natalia naiz eta antzerki honetan ama izango naiz. Kaixo, ni Alai naiz eta antzerki honetan txerria handia izango naiz. Kaixo, ni Egua naiz eta antzerki honetan txerria ertaina izango naiz. Kaixo, ni Maria naiz eta antzerki honetan txerri txikia izango naiz. Kaixo, ni Lenda naiz eta antzerki honetan antxoa izango naiz. Bazen behin, hiru txerrikumeak bere amarekin bizi zirela eta amak esan zuen. Txerrikumeak, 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 jazeaten biak eta egin behar zute zuen etxea. Bara. Mira, estazko etxea egingo dut. Begira ze polita. Bai! Ez egin, nik aburrezko etxera egingo dut. Zenek batzotan ahon, gira etxe polita. Bai! Nik ladrillozko etxea egingo dut. Zenek atuta nago. Nik etxe polita. Bai! Hiru txerrikumeak etxea bukatu zituzten eta jolastera joan ziren. Tok, nor da? Otsoa naiz. Ireki atea. Ez iztirikiko bestela jango diazu. Bestela, eta putza egingo dut eta zure etxea botako dira. Tok, Nor da? Otsoa naiz, ireki atea. Ez bestela jango gaituzu. Putz eta putza egingo dut eta zuen etxea botako dut. Tok, Nor da? Otsoa naiz, ireki atea. Ez bestela jango gaituzu. Putz eta putza egingo dut eta zuen etxea botako dut. Badaki, zinigatik sartuko naiz etxera. Ai, semina, ipurdian semina. Otsoa ipurdia errezen eta oso urrutira joan zen. Ala,